Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Ongi etorri Okerkale irratira, gaur misterioen ontzian gai oso garrantzitsu batei buruz hitz egingo dugu, Jon. Bai, ospakizun garrantzitsu bat, hola, danoi gustazako, holako notizi bat, eta guk igul jala azte hasiko gea hor ratxa hortan, zer dia hauek? Bai, guia hor, 30 urten inguruan gaude. 20 último, 20 bai, último. 20 todos, nola izatea? Todos, bai. Bai, eskontzen inguruan arituko gea, ja batzuk ja zidia eskontzen kuadriako batzuk, eta... Hoi kisto notizia, hola dituta, nos casamos, Bestientzako, bai, Ba. de repente iriste aguna eta, lagun batek esatizu, eskondu iten gehala, eta, bueno, ja, horra, zibiar, prepatzen, Bai, festa, eta, kiloa galdu, pixka trajea bitu, hori zate baina, boa, nio lehenko. bai. Lehenko, laguna notizia emateizu, munduko ilusio guztiakin, gauzat kontau behar dizuet, igual, batzen zaituzte danak kuadria guztia leku baten, Horpeti hote baten batez nik ezin dia, dijune, porko, notizia eman behar diat, eta egon aior momentu bat, eta hostia. gaina hor, beti izatea, notizia eman behar dizuet, eta bakizu, o boda, o txurumbel. Bai, txurume. Beti izatea bitako bat. Ta askotan bat abestian atzetikan etortzea gaina. Bai, behatzi jaioteko, diferentzia jaioteko Bai. luna de miel, eta trat, Hor txupinas botata eta se escapa alguno. Bai. Bai, Da. notizia erra izatea hori. Bai, gero eskontzen danak, hor beti eukitzeu dilema, zein inbitau, zein ez. Ba, hori kistun dilema izate, baina gaina guretzat herri txikila izan da hori zaila izate, porque danak ez dautzitu zu, eta hor limitia jarri behar, baina nik uste fondua norbea pasek zein inbitau eta zein ez. Bai, baina igual askotan gertatzea, no? Bizitzak fase asko aska, etapa asko aska, eta igual derrepente hain dala 2 urte sakasun kriston harremana norbaitekin, da igual oain ez da kasu ja inbeste. Eta igual oain da kasu harremana beste batzukin, leno ez akasuna, eta hor zai izatea batzuk. Zaila, bai. Ja, bakizu gero COVID-ak aldau ditu pixkat, denborak, porque leheno beti izatzen mundu guztia parejakin, da igual COVID-akin ja zit, Bai, deskartatzen dira batzutan pareja, jende gutxio izateko, eta bueno, Bai, con la excusa de COVID hau da la piurte pasada, eta hau dio, pareja hau da. bai, diru atletika, Bai. ez da iguala 200 pertsonako boda o eunekua. Eta gero hor diruan inguruan izketan da, hor dilema izatea. Leheno izatezan, ez da, egiteunda berta €100, Ba, baina eta horrekin ja kubritu izan dana, nain, bakizu presioak dut, gero Bai. dut eta ja igual ez dut kubritzen. Oin krisisazio, eta Banco Central ha subido los tipos, egunero entzute jo irratian, eta etzik zer dake, baina dana presioak gora jote ditu. Etzik ez dake, izte ideikan ez dake zer dan. Baina bai, takata, de 150 a 200. Bai, hor, igotzen ziak. Ara izati bajateko eta 2 litro alkohol eateko eta 200 euros eta parejakin junezkio eta ikimita baio Doble. 2 por 1, vaya fiesta. Bai. Eta gero lagun bezala, inberdezu despedida antola bierdezu lagunari. Eta Uire, konta inber. itezu komite lagunen artian, hor WhatsAppeko grupua, bea gabe, da, honei noa eramango jogu, ze puta ingo diogu, Bai, hor, kasu dana diferentia dia. Pero hor, eskontzeana juergazaria baldin ba, bueno, niko erraz do, asuntua, porque despedida eosin jarritare juerga baldin bado, haura gustua. Bainako izatea batzu, bueno, nire ez nahi juergazalia, baina batzutan gustatzat, eta beste atzu doz juergatzakoena gustatzen. Eta hoiek eskontza bai orduan ze despedidengo jozu. zailtasunak doteia. Despedida sin novio. Despedida, zeuen kabuz, eta nobixua, hoteliala, eta berriz kalea. Beste danak, muñeko bat hartu, eta bere izena jarri, eta fuera. Hor da kin o frentia jarri papela, eta hor kalezkale, eta ¿qué andas si de despedida? Y el novio en casa, puta madre. Pero estamos desde aquí celebrando, Hombre, hori importantia, celebratzia. Gero askotan juten zea igual, Logroño, León, horietako leku despedida asko itean lekutara, Bai. kristona mintia eta beti. Popularra, tipo, hori, fama handia, que Logroño eta Leonen azkenego izan da, eta hor despedida asko ikustezian. Bai, asko ikusteia, hor, igual, emakumiak igual otan buruan txoixuak eramatituzte, Zakilla. bai,
Gero, Buruzakia. mutiak igual, Sevillan asjantzita, eta Ose, disfrazan asuntua ere, ez te garraxa izan. disfraces peculiares. Ba, danetik. Askotan bai jutezea igual, ideiakin igual, ostiral atzalde gau partian jutezea, eta esatezu, Logroñoa jungo gea, da, ostiralian pixka poteu eta ez dakize, eta gero bihar goizian fresko jokuak oso zein. Humor amarillo. Bai, humor amarillo izatea, Bai. eta paintball da bitako, eta geho ingo du juerga, eta igandian buelta. Ja, segertatzea. Karo, zu ansiakin zuaz. Ezin dezu aguanta ansia biba. Osea, no bitxua baino gogo gehiagak. Asko. Eta zu hasi ideiakin larun batean jorra daiteko eta zeitezu. Ostiralian kriston juerga bota, Bai. eta gero larun batean, zaoz, jodiuta, eta Humor amarillo izan ditu aurpegiak, larumateko goizeko aurpegiak. Eta Bai. amaitzek, ostirale gabian, hori, buruzak idiotako batekin, bueltaka, eta beste despedida bat esartzea, eta bueno. el chino cudeiro empieza ya medio muerto. El juego. Bai. Da, bueno, gero, lehen esan dezu, trajian inguruan hor, jasi behar zala hor, pixka zaintzen da bestela trajiak esakabitzen. Claro, ratxa gogorra eukiezkio trajian asuntoa pixkat kontrolauta dago, porque boda bat beste baten atzeti etorrizkio, batetik bestea, zea bate, kiluek irabaztia 6 izatek, baina igual gu goaina zigeala, trajik, ez da gau, trajik, batzuk lanian ibiltzeu, baina, ostia, traji aukera bihar, aurreko urteko trajiare proba hau, haber sartzean, zenbat botoi inbiar dian, beste lau bat oimerko ja batzuntzat. O zinturo, eizulo gehiago kutsilloak inortak. Eta etortze bezea esatikena. Nik aurten tirantiak amoizken modernuak, bai modernua potruak, kaltzak ezin lotuta bilda. Modernua. Gaina, gu normalia nahiko simpliak izatea. Sotaka bai horrei. Traje bat, 5 urtetarako, pa todas las bodas que caigan traje berdina. Eta emakumiak izatea traje bakoitzerako, Boda bakoitzerako traje bat. Ikusten normalian hori, de repente horre, ipurdi atzegaldian hor, 3 aldiz josita zekak bat. Traje berria alde, eta, bueno, berria, aurreko urteko, hori da 10 urte eta traje Arraskietan traje berdinakin. Komunioko trajea tinta binde eta zea, boda. Eta gero, ni beti izati zalantza hor, korbata eraman, pajarita eraman, izerrez eraman, hor modak aldatzen du, ezta? Epoka moderno bat dengo, danetik ikuste, boda baten. Batzuk, kamisa abierta hor, silborre arte amateie, beste batzuk korbata jota iztu tipo hipster, horiek pajarita hundiakin. Bai. Batzuk igual, gizonekoak, eskotiakin, con el pecho depilado, da nola izate horiek metrosexual. Metrosexual, hor, valiente macho ibiriko con una pelambrera gutxi guztia, ja. Bai, hori da benetako gizona, Hori zade. Hombre de pelo en pecho y meada en pared. Bai, bigarrena azertatzen bai, meada en pare hor bodan, bueno. Trajianat gehore zapatillak, oin zapatillak gute? Bai, eske, zapatak, gehatzea hola eleantio, baina gero izatean nahi bintzat, hola, biatxikian kriston mina itit. Bai. Askotan, zapatillakin más suelto. Ta irristite. Komodo. Irrist. Bai, hori Michael Jackson iteko, nik zaite, trit, hor, tragua lurrea bota. Bai. Tak, el Michael Jackson itezu atzeruntza. Eutzi, deie. Nini pasezate hor, labata iparian hor, zioz lurra, irristite. Labainkorra, bai. Olako lurrak inda, trajian zapatak inda, peligrosuak. Horreati batzuk modernia hauekin da, zapatilla jastizki. Nike gaundillak eta gero, traje ikustek eleante, eta bea behituta. Bai, eta horrepente txuriak, zapatilla txuriak. Zeitek. Hoi, kantzontzio txuri-txuriak ematia bezala, valiente, desostia, ondo geukoek, hor ridikulu egin. Bai, ondo geu, gero bakizu, mantxa gertze bada. Hori kantzontzio asuntua, beste alde batean dako du, porque tema delikau. Don Quijote la mancha. Bai. Aurrekoan, komento genin, Picasso, Zurrupel, horre ditu. Palomino. Bueno. Eta, hoxe, ja, tragia da kasu hartuta, eta, bueno, hiltzen da hor hainbeste itxoin desun egun hori, eskontza eguna, jendia urduriotea, bueno, gehi emat urduri, igual familiarrak, eskontzen diana bai, lagunak, izate dute gaur arrasa ingo duenakin, da... Eskontzen da, nahitia ikuste, izerdi batian, korbata soltau jarri, eta... Ama, izate tranquilo, lasaitu, isildu. Lasaitu. Loik ez diatin eta. Gure umia eskontzea, eta gaur egun berezia. Arro. Leo, ja, hor protokolo baziok, bodan eunian. Bintzat, mutiak, grupua eta hor eskontzea alde bat eutzi eta, bueno,
poteatzeko ordua jarri behar da. Importante. Quedada. Importante. Iguatio, mesa hon, o ayuntamentu agun, lehengo zuritu hartu behar da. Zuritu hartu, dana trajian, danak igual zamar. Norbea pentsatzeu, munduko elegantiena dijuela, baina danak igual. Dana traje urdinak inixanak. Traje urdina, camisa blanca, y venga, a correr. Bate matoi zapatietan, hor kaltzetin roxa egin da, jutekena, baina bai, zuritu hartu behar da. Zuritu hartu, boda alde bate hautzi, eta pixoak komentau jugada nola izango eken, o bodan batzuk eliza sartzeia, beste batzuk kanpoan gatzeia, bigarren zuritua, hirugarren eta laugarren hartuta. Bai, horrek, aprobetxatzen, esatu, bestiak mesa jaten dagozen bitartean, niemen egon naiz, dale, que te pego, trut. Batzuk, mesetako ardua eta ostixia jasotzei, eta beste batzuk, apor el zurito. Bai, eta lenguan, justo ingendu nian eriotzan atala, astu nintzaten esatia baina hor, adibidez, mesa baten, claro, mesa ez da berdina, egunerokotasuneko mesa, edo aste burukoa, baina gero imaginau, aste santuan, bataio baten, eskontza baten, hor egun importantia da, horra paisak segartzen du, crianza o gran reserva. Edición especial. Hor, patxi galeuko digo. Bai, patxi oina uste batzutan poteo ikusten nik hor, hortu sali izango, gusta bingo zako, diferentia eukitzia hor gaur, bueno, celebrazio eguna dakau, ateako ja hor, bodega txikia eukikoik, temperatura ambiente eokila, eta... Osea, izatea Klaustro. Eskubita... Sala txikilla. Hortik ateak... Bai. Horre hongo da. Hor patxi zeitei, tipo Superman, sartze, kales jantzita eta, apaiz jantzita ateatzek. Hor, eukiko du. Ardua, asteleenetikan ostiralera erateko, horton Simon, hor eroskiko merkiena. De lunes a viernes. Gero, zapatuta igandetako, ja urteko ardua, eta hola nahiko ona. Eta gero ja, aste santuarako eta crianza. Eta gero ja, funerales especiales, eta jende importantia izaneako eskontzak eta hor ja gran reserva. Horria jatezu beste patata hori pasatu alizateko. Patata izatea, la hostia sagrada. Hostia, osea, irina izan, parkilloa, tipo parkilloa. Bai. Horre pintxopotia ditute orduan, elizan. Osea, deban ditute ostogunetan, eta elizan edo zinegunetan pintxopote. Egunero, hor fiesta zerruida. Hoi baki, gazte jenia pixkat animatzeko, eta... Pa que saga más amena, baina, la txapa. Bai, bodetan da zia ingo, edizio espeziala o kriantza bat oso zeatea. Bai. Hor, momentu berezia, ikustu ditu laguna eta, bueno, behin sartu bat zeate elizan, jartzea hor azkenengo filetan, beti azkenengoa, lehengoa familia jutea. Lehengoa hor familia edo lagun oso intimuak. Beti kolatzea hor, xarbato de los titulares de todos los días de misa, txak, engancha una boda y me uno a la fiesta. Ez da kaser ikusirik eskontzakin, baina hortxe, trak. Claro, eski kanta da nazki. Eta orduan horre hon bihar. Bai, eta gero igual, eskontza itanian elizatikan, hor txarla, esatea, mitiko, en la salud, en la enfermedad, en la riqueza, en la pobreza, en riqueza, y ez dela sos puta bat, zer riqueza, bihar, porria gaituk. Txea, paisa, en la riqueza, en la pobreza. Konturatzen ez. Boda ontako nire ahorro dana utizkia dela eta hauek errealautako 5 durokin ez diatela ez da bodan 10% ere ez dia kubritzen da. En la riqueza hori ahorra uzak, mesedez, Gero, eskontza pagau eta luna de miel, en vez de ez dakinoa jun, lasturreko aterpetxian, pare bat egun pasau eta vuelta. Bai, pare bat kapea bota, errotan baino bat hartu eta etxea. Makarroi batzu, hor, berta masintimotan. Eta igual temporada izan eskio, baparrunak, hor plazan, lasturko plazan. O estela, aldezuin hau patxe beste. Bai. Etxian bertan sartu eta. Tipo solarium jarri, Hasta que la muerte os separe. Bueno, gaur egun da igual, hasta que la primera discusión os separe, porque, zenbat aldiz ikusi, igual, eskontza, da, igual, 4 hilabetetan, divorcio espez, y hemen segertaude, tan felices que erais, eta de repentian, hautzi daia zaun maitasuna, o nola da? Hor, desartuitek. Desartu, ez da, eraztunako zeo, zeukiko, tipo, señor de los anillos, sartzek eraztuna, eta hostia, zeo, sartzek gorputz barrura. Bai, bihurte zea, tipo Gollum, no? Hor, eraztuna jarrita. Mi anillo, hori nahi, eta gero, aztu. A la primera de cambio, miau. Eta bueno, gero ja behin misa itean eta kizu nola izatean, elizatikan atea, eta jende guztia egotea kanpoan ja prest, harrera iteko, askotan aurrezkoa iten da, aurrezkoa ere beti
Itxapeti da berdina, patroi igualak izatea bodegan. Jartzen dira bitxistulari, igual bilagun obi ezagun, bata bestia inokerraua. Bai, hori guztiak. Kriston desafinuak. Bai, kriston desafinuak, eta zera, dantzan da bizena bat launa, hilabete bat lehenu hasian, zera, dantza ikasten. Aurrezkoa estin bere bizitzan, Albokua ibeitzen, aber ondo itekero, ez? Ose hostia iko gaukamen. eta gero, hanka ez du altzatzen ez da belaunen arte. Kriston ridikulua, baina laguna da, eta jo, bere... Baina hortziok, jende danan aurrian. Bi potrokin, bere partetik andana jarri du aurrezkoa ikasteko, eta hor txite izu, eta jo, gaina emoziona hoitezea, igual barrutik anzu euskal dantza salia, bai. Ibili basea, gizu nola dantza ez jo. Gaizki dantza du, baina jo, niretzako eta ia uinzait. Eta kio, de repente, viva los novios, eta arroza botatzea, eta... Claro, hor ikustek, adibidez, igartzeiz, nobioen da, papelian da, bueno, aurrezkoaz aparte, ateatzei zeritzatik eta hori guzti jende marabunta osua, dana bere poltza txikitxekin, arroza botatzeko, igual, amona bato, arroza jasotzeko beste boltza. Ez, nik ikusi izan dut, hor, xarren bato beste, taperrakin. Gero, jendean ajutean ian, tak, eskobakin hartzeu eta jaso. Fijatzea ezi, horrezitik, guardazolakin. Gaur kuston euskia ziota. Buelta, mate zio, buelta. Arroz guztia hartzeko. Gero, taperra bete eta bi hastian arroza gratis. Horrego hastian, paia, ingoia di, paia. Gaina, igual kondimentuakin, con los tropezones que hay por ahí. Hortzia, de marisco, de carne, no, de lo que salga aquí. Hor ikuste beti, primera fila, familiares, beti hor, la tia abuela hor dara nervixu egin, aitan eharrez egon. Mutilla, osea, no aita eta ama, como magdalenas. Bueno, horretio ez arrozik ez izen, ne hartan, se nos ha casado. Eta gero fonduan, ikuste, betxea, zurituak hartzen ibilitu genak. Boa, bankete. Txiko zabe, dionde estaz. Gero petarduak gai botatzei, hor. Batzu, animatzea. Gero gaur egun, ja, desagertzen ari da, ja, bakizu, txakurren entzuneako txarra da, eta normala, alde batetik normala. Gu beti ukitu kontuan gauza horiek eta ezkein inoiz petardo saliak izan. Guri zagoen ez guztago gara petardoen mundu hori, ez. Xabipe ez egu guztago, ez. Akeo, egotea, igual autobusa ordu baten gauta, porque igual normalian deban jatetxerik ez da, eta junbertzea, klasikoa beti da, salegi nunca falla. Nik horreztiatu lertzen, a ver. Boda izate, o el casamiento goizian. Amabitan, no? Lehenengo, gehatzi jatanak zuritu hartzeko. Maioria, zintzurra bustitzeko pixka zurito pare bat hartu berdia. Gio, mesa beste ordu bete. Ta handigan, ordu erdira autobusa. Ta beti zio baten bat, behan du gera? Bai. Hostitan egoten da. Hori, igual arreglatzen. Hori, hasieran misterio bezala nakan. Bane, baina ja parea programa inditu eta neure konklusioak ateatzi juta. Safari. Fijo, ese es de los que se olvida la cartera. Osea, azken orduko kompra indabe gauzako eta... Mika hauin, arroz etxian lagaiat, eta etxian jungunen momentu eten arroza botatzeko, eta azkenian autobusea behandu aiau. Irina, igual ateak ale eta, hostia, Irina aztu. Paquito, has traído harina, era arroz, hostia, me he confundido. Bai, hori aliciente, hobeto pasatzeko eta gero safarian ibiltzeko. Da igual, me sirve pa'l banquete. Venga, barrura, autobusea. Baina beti behandu di. Horrek, amorru amatu, porque, pentsa igual bodaten egun dagoi pertsona eta danak baten zai, o autobus bat, tipo horren zai, behandu zatu zelako, baneatik izango bazan, 5 minutu itxoin, eta ez basea agertzen, te jodes eta taxi hartu, o lo que sea. Merke-merkatako zatzuko da. Ja te digo. Eta gero jute zehara, ez dakit, salegira, edozin nola jatetxe guapo hauetako batera, eta horreotea. Maiak danak ordenauta, eta igual jartzen. Txukun. Familiares, amigos, compañeros de trabajo, horregote ya ordenauta. Eta igual, batzu bikotiakin, bestiak solteruak, eta ez dakizu inoiz zinen onduan jarri bertan. Batzuan igual, kriston putada, igual imaginau. Lanekua, eta igual, ez da gauza harremanikan onduan jarri dizuten horrekin, eta igual, kriston tipo sosua. Hori askotan pasatzek. Eta desagradablia, situazio desagradablia. Porque izu imaginau, launo nahi zan eskontzean da, ondo. Porque ez geurezki danak ezagun nahituk. Baina mitiko laneko bat, universidadeko bat. Bai, igual kompromisuz imita duten oitako bat. Unai Zaragozako punta, eskontza batea, paitzak 200 euro, eta aiatzei situazio horta eta amigos del novio. Beitze galde batea, Paquito, bestea beitze eta Manolito.
Eta ikusten jo, ire buruai, hortxe. Zea, Erdian sartuta. como un espantapájaros. Ze hostia ite janik hemen. Ba, inberdezuna da askar moskortu eta... Jan, ean da, geo. Paquito y Manolito, mejores amigos. Taka, taka, taka. Gero, urrengo gunean karretia behira eta pio arraski dana, ez ezagun egin da. Zea, fotomatu jari. Zi hostia. Baina bai, situazio hori, hostia, dana desiatzen egotea ditu gaur. Hostia, zeinen albu, eta beti egote, tu, kambiame, maia separa, osea, pixat. Me han metido la embajada, gero honen orduan da, zea. Gero, hor banketia otea, banketia nio nuo, zutikan, egotea, kanapiak, eta, Pikoteo, argazkiak, eta. Bai, hor beti bili behar kainakin, porque, claro, pasatzea kamareruak, hola, bandeja goian, eta, claro, ez dia pintxoanak igualak, batzuk obia dia besteatzuan, igual jamoia o lo que sea, baina, azkenengo boda gue unian jangatza, zigala, Zigala rebozada. Nik hor, zut, begia firme, jarri nuan, da esan nuan, hau, garestiatea da, hauetakoa karrantza inberdi alik eta gehien. Amortizan behar. Ja, hirugarren hartu nuan ian, ja gaizki behitu ziten esan ziten, hau da bakoitzantzako bat. Bai, boda A lo rápidos, 3. Hor, aurreko bi biatzegin bat hartzek, eta hor, trileruak izatitu bat binido horren hor, eskondo la bolita, ba, igual la pelotita. bi biatzegin bat hartu, eta atzeko beste irurekin hola, trot, beste bi, tipo arrastre. Tipo kubilete hola hartu, trot, eta kontura, kontura, baina ikotu iskia eta barrura. Ja, nire germena eskaba, neta. Bai, hor beti otek, boda hortan zeu izentzina, baina hor beti otek perseidoria, hola, tipo depredador. Hor ikuste, eta normalian pintxu igualekin izatea. Ateatzitu kroketas de jamón, eta hor txezio, hostia! Ja, kroketas de jamón, izango balia bezala, zera, inoiz ganestezun zehose. Ferrero Rocher horietako, garezi horietako, uste dituta, hostia, tu, kroketas, esatei beste bat abestia eta atzia, buh! Dana, Como un animal. La búsqueda. Bai, hor, momentu hona izatek, hor, zurito eta diguazen hori pixaia ikututa diguazia hor, tak, ambientia zartzen, eta beti hor grupituak sortzia, eta gero argazki grupala. Beti faltatzea baten bat, dana jarrita, argazki ateatzeko, ateatze, lehenko argazkia lagundanekin, da, que falto yo, junai porkulatzea, zeuru, hemen guaz, 20 minutu zure zait, eta ze ibilizea. eta zeuru, autobusa behan du juten da noietakoa da. Bai, o igual kroketa jaten egon da hori eskutuan. Dara, hau, kroketaz beti da. Eta, txarrena izatea, badakizu, jango ezula lertu arte. Lertu arte jango ezula, eta beti afanakin zaoz, eta kanape pilua jatetzu, eta gero ez da kasu goze asko, solomilua eta gauza honak jateko, la igual rape, o nola izatea, gauza honak, eta baina, nahi beti iguala gertatzat. Afania sartzen naiz, hori agabonetako afaritan eta bezala. Entrantiekin betetzen naiz, da gero jatezu postria eta, baina jatiaren goze gabe. Bai, hasien danak iguala esati. Ba, oia beteta, solomillo, ja, solomillo ez sartzen. Baina, reserva bingo naiz, solomillorako, o aragira, o, arrainrako. Bai, arrainerako, eta gero derrepente kiston beteka kasu, eta jatezu goz kontra, eta gero igual kiston tripako mina. Bai, baina beti zio baten bat, nik ze, eta postria zertzio, pantxineta, otia. Para eso siempre hay un huequito. Otia. Estomago barruan. Eta azboko egaltzio, tu quieres postre? No, postre pa aquí. Hori ere trukua izatea. Bai, hori magizu jatun txarran onduan jartzen, hor doble jatezu. Doble. Normainan jatun txarrak, plater erdiak ez ditu ez da ikutzen da, zuk, trak, hau bi. Danetik jatezu bi. Hori estrategia, hay que ser estratega. Igual que los sitios, igual, tokien iguala. Bai, ba. Ez que hoidek, dana hor asuntua buruan zio. Bai, eta gero, baskariakin bukatzeko hor ekarte dute la ansiada tarta. Tarta. Ta, nobixuek bai moztu berdute eta partiu. Bueno, supuestamente. Hori da pixka paripia. Gaur egun. Osea, igual, espatakin moztu eta trontzoluakin, da igual amari partiu eta probauta, zea. Bai, hori gukin ezke berdia lurra hasiak eta zea. Ta, horre gotean muñekitua, rekordako gatzana, inoiz ez daka, inorren antzikan, da, baina beti hau norbait zan duena, jode! Si eres clavao, da, sea clavao. Si pa empezar tiene pelo. Zuburuzoia izan da. Muñekuak, Kriston Melena, da, jode. Si eres clavao de hace 15 años, cuando tenía pelo. Muñequita itekera, o sea, puta sevilla, galata, hostia. Geo, tarta partidu eta gero eta dantza itea. Hostia, hor zabaltzek, nola, apertura de baile. Dancing, lehenengo
mutilek ez, nobixuek, bai egitute lehengo sarrera, eta gero ja jendia animatzea batzuk bikoteka, estatzu bakarrikan, da bueno, hor, ikuste ja, movimiento diferente asko, bakoitzaka bere estilua. Ja, horazteko, gauza, zio, leheno komentatu, kanpoko boda batea junezkio eta bakarrik juteiz, eta hor momentu hortan danak korruan, normalian trauga eskuan daga ja, porque ja barra libria ziek, eta ja movimentu hasi da, eta apertura, eta ateatzian bi nobixuak, eta normalian suabia, baile lento. Romantikoa, hola gerritikan heldu, eta... Hor kontuz ibili, nun jartzen zaten. Dana estrategia da, boda dana estrategia da, porque albo batea bitu, eta Andres Arbat, ez hautze ez teken Andre bat ikusi eskeo, eta bakarri bat nimado, ospa. Bere zenarrak ez dio kaso puta egingo. Segurazki, puru erretzen egongo kanpuan. Hori ja estrategia ondo landutaka. Eta zeun, nobatu izan da, hor txiongoiz. Eta derrepente, lehenko pareja teatzean nian, eskutik helduko izu. Bai. Eta idaga esku izer ditu hori eltzekerian, hori ez da izoltatzen, tipo bentoz aiteik. Bai. Iei baspa dentro, A los leones. Hortxe, ematei, te agarra de la cintura, y quieto, no te escapas. Arregezti, holako aragirik ikutu, eta hortxe genduko. Bai, hori igual esaten zu, joa. Atzo zarra uzin da. Ez du inorek esauten da, bai. Esta es la tía abuela de la novia, igual, osea, la abuela Manolita. Sí, Manolita, eta esati. Arrapatzi zu, eta igual ordu erdi zurekin, hor dantzan da. Hombre, Javier, qué mayor estás. Dice, Javier, estás de hostia. Baina, hor, movimientua, pixka garrian grasa eta esatzen zu, joe, laro eta maika urte eukitzeko nahiko movimiento badaka. Hor, hay que hacer estrategia de salida. Hor, bailien pixat, alde bat eta beste bitu berriz, eta ikusi pareja gazten bat oseose, iretankerako bat, eta kanbilu eman. Hau, iritzako, eta bestia te dejo el muerto, y ala. Y muerto hor pasa, y el muerto. Eso, llevar paquetia datzi osu hor de regalo. Ahí va, baina aprovechau zuk. Para echar unos dancings. Bai. Ta modan dago, igual, banketia maitzeakoan, bertzo bat abestia, o lagunen batek soseitia, o bideo berezi bat. Zuk bertzoa kantutako, zea. Ni askotan, ni beti sartzea emarroian, da, bueno. Gustatzen zaiten, bueno, venga, aurre, hain behar da hor detalle bat, hor parre batzu botatzeko ere ondo etortzea. Da, askotan oparia, emate zaie, nobixuei. Kuadrua, o lako argazkiak, o usta izan. Adibidez, lehen urtean eskonduzian hor itziarko lagun batzuk guezinan junbodara, baina gurekin ikasitakoak eta, baserritarrek egutze dute ohitura oparitzeko eta txala. Salegin jatetxian zauzen 3 boda, aldi berian, egun berdinean 3 boda. Bakoitza bere lekuan. Eta intzioen, txala erregalau, egun da bertan markiloko txala giesi, eta goiko aretora juntzan, da beste boda atera. Nien ez imaginatzen, ezagutzen ez utena, derepentean, txala, han boda erdian, da, ze kristo. Kristo palazta botan, da hortxe txala, eta hortzen jostia ekarri. Osea, txala, atzetikan 15 tipo korrika, eta goiko bodakoak akojona betza. Polizia zean, el de... Crezepelo, champañana eta hogetako, Seguro kuadria guaziala, seguro. Hostia. Bai. Hori parria botatzeko baina, hori memorablia. Hor beti doz boda formalito hauetakoa esateena, hasta que no se quite la chaqueta, tú no te quitas, hasta que no saquen el pescado, el que si el cubierto. Boda horiek azkenean askautei. Eta gero, beste atzu, ikuste ikutu gena, emitiko, korbata buruan jartzikena. Horiek, ja pasatzanean ordu batzu, ja igual atzaleko sortzirako, ja... Bodas más alegre. Ala berdu, baina, bizitzan behin. Bai, ala dek. Gero, fotomatoia ere otea. Bai. Gero, igual eze akordatzen zeta, eta gero, fotomatoiko arrazia publikatzea nian, da, ontazen naiz goraten, da, igual, betaurreko atzukin, bufanda batekin, txapel batekin, da, horra gertzia perlita batzuk. Eta horra saltzaiz, dantzan ibilitako Andres Arrorrekin, de repente, fotomatoiari. Ai, la hostia. Con la abuela Manolita. Dana gaztetuta. Con su querido Javier, koloretiakin. Ta, bueno, asko janda ere, gero beti otea, horre, recena, pixkat, energia hartzeko berriz. Nik gutxitan arrapoiat, boda askotan nena izio, baina pare baten, entzun da, recena, eta
dana. Bai, kriston beteka kasu eta handikan gehiago. Zia, postria sudurretik ateatzen, beste sudurzuletik gintonik ateatzen, eta ez eta la cena, eta albokoa derrepente zate. Ostia! Afaltzeko pizza karri, eta beste joko hola, ze pizza, animal, nondak agitokila hoi sartzeko, eta hanik uste, bizatikin, jamonik eso. Ize hostia. Hamburguesa ere bazio, hori probau inberdiat, ¿cómo probau? Iberrota man hamburguesa jatitute aztian da, hori probau. Bai, baina proba, berrona da, no? Bai. Por si acaso, para que no se escape. Kontuak eta gaur egunean, kontuak itzan, itiak, kanta garri zein da, kriston ondo pasan ganin da, betzi hor eta, ze hostia esate, ordu terdi baino keixo pasaguan da faltzen, pizza zatixagaten, kontura hori erintzaren. Bai, de repente zago zor, eta pasa la famosa conga, noretik ditu, conga, hartzizu atzetik handa, iepa, hanka alde batea, beste hanka bestea. Askotan, amuna xarrori izatea, Bai, oie, de repente congan, Kiston energia. Conga, para otro lado, eta zea, eta igual tipua pizza eskuan, da, epa. Bai, konga, hor pizza ban toki hortatik pasatzen genean, Lana guztu itea. bat boltzillo. De repente zu. Berriz buelta itei, hamburguesa, beste boltzilloa, tak. Bai, boda, ja, bai, boda. Ni batzen ez aurreko udan, zea, junginan oporretan familiakoak, eta ostira gauian atea ginean pixkatola poteuan da ez dakiz eta hotelea bidean ikusi gendun leku baten, ez dakik kontzertu, bat, musika, osaola, eta, bueno, juningo beha, eta junginan hor poz lehen guzu, da, fiesta privada ojartzen zuen, da, nik esan, jagoizeko ordu bat adia, privada izango da, baina zaharnetarrentzako lekua egongo, ez da, askota. Eta, hola, burua asoma, eta, ezi hau saltoko dut, eta barrua jungo, a ver, que se cuece, osea, zauzen rancherak, fiesta mexicana, salia. Bai. Da, bueno, hola, alde batea behitu, beste behitu, ez zaban inor, da, sartu ingo geha. Sartu geha, han jende guztia disfraza duta mariachista ez dakiz eta guan kales jantzita, eta jendia beira, baina sin más. Da gu, nos vamos a hacer los longis, a ver, inorrek ez du nizera esaten, da, bueno. De repente, etortzea tipoan ere gana, da, ¿vosotros quiénes sois? Da, nik, nosotros, los primos, hola, jakin gabe zetas izan da, los primos, pero sois de la boda? Da, nik, sí, somos los primos. Da, los primos de quién da, beak, nik galdezka, los primos de José Mari? Da, nik, jakin gabe, sí, Chema le llamamos nosotros. Eta, de repente, espera, que te presento a mi novia. Jutea, eta de repente agertzea nobiziakin, badirudi, sala, tipua nobizia, san, aizpa eskontze zanana. Etortzea, bi musu, no sé qué, los primos vascos, no sé qué, de repente hauetako batian juten dira, eta agertzeia, tipian gurasuekin, isekokin, y toda la hostia. Eta gu, sagan atar lengusuak, antxe, con toda la familia, sacándonos fotos, haciendo el paripé, buah. Cristo nahi zantzan, tío. ¿Qué pasa, Chema? ¿Qué pasa, familia? Kistora, hori kistora, Eta gero, hor, bodan zauzenian, hor jarri zan moda, noin dela urte batzutan, grabatzea kopa bat eraman milenuo, eta zaitezu, hola, pues soy Gorka, y este es mi primer vino. Bai. Gero, hola, soy Gorka, y este es mi quinto vino. Gero, ya, 8 garrentik aurrera, ya, este suiza vokalizatzen ere. Soy Gorka, este es mi tercer cubata. Eta ya, isa hilda. Eta gero ya, grabatzei launa besti kabroia gor parrez ikuste. Mira, ¿cuántos cubatas lleva? Baina hori tezu montajia, eta kriston guapo gehatza, benetan. Ni probatu eta oso ondo gehatzea. Inberko ju. Eta gero, ja, demakradakin, autobuseko itzulera, igual baten bat, ja, taxia mueltada lehenu ja zintzualako, gero, beste batek igual, botak egin du, autobusa sartu baino lehenu. Bai, bueno, hor, nivel desberdina azkau, hor, alde batetik azkau, hori, danak, bazkaltzetik danak ean, bueno, lehengo dakau, zuritotik, ja, danak izarre jangabe, safarikoiek, izatea normani izarre jangabe, hor, komunia hor pixkatea da guteia, noizi hemen, da... Pixka freskatzeko. Bai, dana, da, autobusa jatzea. Geo bestatzu doz, zurito hartu, bazkaldu, geo beste pixkatean, eta autobusea. Eta gero azkena doz, hori, afaia eta proitxatzeena. Gero hori, igarritea, zen nibeletan zozen, autobusean. Autobusean zartu, eta gero, imaginau, katxina jun, da katxinatik buelta bin bihar.
Ostia, hortzioin kurba pilagin. Bai, burua buelta asko mate ditu, eta... Batzutan likidoa botatzi, beste batzutan mezkla. Eta gero zio, azkena hori afaita jundekena, danak esponja bezala txupa bite itana, eta hori ja solido jutek. Hori ja fresko. Bai, eta gero gainean juerra gehiago botatzeko goguakin. Hori bai, hori energia ez beteta jutek. Batzu nahi dute ja etxea jun, bestatzu jundia, eta bestatzu nahi dute, aiau eta hendikan juerran, segi. Eta gero izatitukenak, los del vídeo, este es mi octavo cubata, bai, igual, bertan gehau ezkeo, autobus hartu be, hobeto, urrengo gunean buelta bai. Eta bueno, bai amaitzeko, izatea, igual, laneko boda bat izan bada, lo que sea, urrengo gunean, de repente, urrengo gunean ez, igandian ez, astelenian, igual, ofizina jute eta bitzi jozu igual horpegira hola tipo ateri izate zeuna, nik uste noan tipo ausosua zala, eta de repente lenguan bodan transforma bintzan. Bai, dana transforma bintitu. Transformer. Bai. Hor, beño jorra ikusi ez tegena ere animo bite. Hor, los tíos abuelos da amona xarra eta oie bezala. Energiaz betetzi. Bai. Aztelen digostigara dana meseta txintxo gute iru, eta gero, boda danean, celebración especial. Tipo, apaiza gatatzi reserva hori, haueke energias da reserva ateatzei eta, bum, hostia. Pixkat hor, agarran un poco de cintura fresca eta animo bitea, animo. Ja, izatea, igual, hola, behitut esatezu, taierrian da, jode. Tipo, behitu lanian hor profesionala eta lenguan bari, korbata buruan, igual, galtzak behian hor kartontzi dudan. Braete erikita, txiridua alde batea. Eta gero derremete lanian, tipo, serioa, eta esatezu, jode. Lenguan bai ondo pasau zuala tipo honek. Bai longua eta pixua dola animauta. Eta eski ikustek boda dana danetiziok, bodetan, danetan. Bai, azkenian bikoteak oitzan mundu bada, bai ekiteute, bai nahi duten boda, eta gero, jendian arabera o bodan arabera, modu bateko ateatzea o beste batekoa. Baina, bueno, gu suposatetu hain urte hauetan etorriko jala gure lagunen bodak eta guriak ez dakit ikusiko dugu. Oin, etorriko da ratxa eharra. Baina, bueno, hor, tendremos que ahorrar. Bai, hor, dirua gore eta rrt. Ea laizterria berreunda bertan marreuretan izango da, bodako inskripzioa. Baina, bueno, zeuek bodako ratxa hortan azte maldin bat esate, kontu eruki, boda dana estrategia kontua dala. Dana estrategia. Aiatze zatenean, tak, tokilla. Jo, dantziteko, berriz tokilla hartu. Afaitak ore, atento egon, hamburguesa noiz hartzeian, eta pizzak bai. Eta azkar ibili, purituak atatzea dituztenian, opurua. Porque segitxuan jendia binak hartze ditu, eta zu jun orduko, un purua daoz, nun daoz? Jun orduko, ja ez da bat. Ez, azkar ibili behar da. Zan dizoten bezala dana estrategia da boda asuntuan, así que kontuan euki, amendigan aurrea. Nik uste menlako gaurko saioa ez da joan. Bai, hamentxe utziko jo, pentsatu, disfrutatu ezulukan gauz, eta hoxe. Ondo segi eta izan utxa. Okerkale irratia.